Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abenduak 19, osteguna bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, ELA sindikatuko Uxue Itoiz eta Esteilasetik datorren Raúl Lópezekin egongo gara. Bi sindikatu hauek Comisiones Obreras eta LAB sindikatuekin batera elkarretaratzea antolatu dute parlamentuaren aurrean gaur arratsalderako. Hezkuntza publikoaren alde aldarrikatzeko. Eta honen inguruan hitz egitera datoz. Eta beste alde batetik, Bego Zestauekin egongo gara Sakanako mankomunitateko zerbitzuko langilea dena. Sakanan kultura arteko elkartasun zikloa prestatu dute eta hau aurkeztera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1889 Nemesio Etxaniz Aranbarri euskaltzalea jaio zen Azkoitian. Urte batzuk geroago, 1927 Britainiarrek 3 pertsona exekutatu zituzten Indian. Egun berean baina 1980 Alaide Fopa idazle feminista bahitu eta desagerrarazi zuen Guatemalako armadak. Eta bukatzeko, 1983an, Galek Ramon Oñederra Katxu errefuxiatu azkoitiarra hil zuen Baionan. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean, alde batetik, zein pertsonaia da, izeneko ipuin kontalaria egingo da Arrosadiako udal liburutegian. Arrosadiako liburutegi publikoan Maitane Perez ipuin kontalariak zein pertsonaia da, kontatuko die 4 eta 8 urte bitarteko aurrei. Arratsaldeko 6etan, liburutegian aldez aurretik izena eman da. Beste alde batetik, Sanduzelai Zibiboxeko irakurle taldeak ez zen diruagatik liburua izango dute aztergai. Emakume zakar eta zabar samarra da Olga, ez lanik, ez dirurik, gazarotik urruntzen eta etorkizunik gabeko harreman erdipurdiko batean kateatua dagoena. Pisukidea du Dani, etxetik ihes egin eta zerbitzari gisa lan egiten duen gaztetxoa. Eta hiruki atipikoa osatzera dator Mikel. Ana Jakak idatzitako ez zen diruagatik hala abiatzen da. Eta horietxe aztertuko dute Sanduzelaiko irakurle taldean, Juantxo Urdirozen gidaritzapean. Arratsaldeko 7etan Sanduzelaiko Zibiboxean. Gainera, playback bertso saio literarioa egingo da Labagunean. Miren Amurizak testuak eta gaiak jarrik ditu. Miren Narbaizak musika eta saio Akaitza eta Nerea Ibarzabalek ahotsa jarriko dute kantuan. Playback izeneko bertso saio literarioa antolatu dute Laban arratsaldeko 7:00. Azkenik, Zaldiko Maldiko Xavier Badiola folk bakarlaria ekarriko du hots egunak programaren baitan. Arratsaldeko 8:30 hasiko da kontzertua Zaldikon. Ostiralean Bernart Etxepare 1545 Lingua Baskoun Primitiae diskoaren aurkezpena egingo da. Danserie Ensemble musika taldeak Bernart Etxepare 1545 Lingua Baskoun Primitiae disko liburuaren aurkezpena egingo du, Koldo Azkona taldekidearen gidaritzapean. Arratsaldeko 7:30 Karrikirik eta Zaldiko Maldikok antolatuta Zaldikoren egoitzan. Larunbatean, Juku eta Himalaiako Lorea filma ikusgai egongo da Zibibox Juslarrotxan. Aurrentzako Juku eta Himalaiako Lorea pantailaratuko dute Arrotxapeako Zibiboxean arratsaldeko 6etan. Munduko mendi garaiaren tontorrean bizi da eguzki argi garbienaz elikatzen den landarea, Himalaiako Lorea. Juku sagutxoak familia atzean utzi eta betiereko argia duen lore horren bila abiatuko da bere amamari eskaintzeko. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, foru gobernuak laguntza eskaini zion BSH-ri ekainean eta ez zuen erantzunik jaso.
Gobernuak ziortatu du lantegiak etorkizuna duela. Multinazionalari eskatu dio negoziatzeko gaitasuna duen solaskide bat izenda dezala. Batzordeak uste du eskirotzen itxiera itzulgarria dela. Argazki nagusian familiako argazkia dugu, ekitaldiari amaiera eman ziona. Titularrean enpresarentzako laguntza. Sodenak 40 urteko jarduera ospatu du. Hori koloreko berrietan alde batetik osasuna aresoren erantzunaren zain dago 5 urteko berrinkuntzaren eskaintzari. Beste alde batetik telebista eskubideek 51 milioi ematen dizkiote klubari. Beheko berrian Movistarrek 2029ra luzatu du bere presentzia txirrindularitzan. Eskuineko berrietan alde batetik Siemens Gamesak 430etik 250era jaitsi ditu enplegu erregulazioko espedienteak eragindakoak. Beste alde batetik LH-ko eta bigarren hezkuntzako 573 lanpostuko epe baterako deialdia eginda. Jarraian laboral kutxaren kalkuluaren arabera Nafarroako barne produktu gordina ehuneko 1,9 haziko da 2025ean. Azkenik, Intia prestakuntza jaso duten 27 gazte nekazaritzaren sektorean saritu dira. Diario de Navarraren titular nagusian, Gorenak baimena eskatu dio Kongresuari Abalos 4 delituagatik ikertzeko. Erakunde kriminalaren, eragimen trafikoaren, funtzionario eroskeriaren eta bidegabeko eralgiltzearen zantzuak egozten zaizkio. Argazki nagusian, eskirotzeko BSH enpresako langileek atzo hasi zuten mobilizazio egutegia multinazionalaren erabakiaren aurka protesta egiteko. Titularrean BSHek kalera eraman du bere protesta. 100 langile atsekabetuta agertu dira itxieragatik Nafarroako parlamentuaren aurrean. Eskuineko berrietan, alde batetik, Construcciones ACRek bere egoitza soziala Madrilera eraman du. Beste alde batetik, gizon bat norterik gabe utzi dute Tuteran lapurtzeko. Jarraian, Nafarroak errenta bermaduta jasotzen duenarentzat enplegu gehiago lortu nahi du. Bukatzeko, Nafarroako 2 film Goya sarietako izendatuak. Goiko berrietan, batetik Beatriz Etxarte eta Ruth Arias bame bekak jaso dituzte. Bestetik, Movistar aseguratuta 2029ra arte. Amaitzeko, osasunan berrikuntzak airean daude. Gararen titular nagusian, epai judizial batek ernai babesten du eta lakuako isunak kentzen edo murrizten ditu. Epaitegi batek aintzat hartu ditu ernairen argudioak lakuarekiko lehen auzian, eta bertan behera utzi ditu. Kasu batzuetan eta beste batzuetan bado eta zelaiaren espetxeratzearen aurkako protestagatik jarritako isunak. Argazki nagusian, Patri Urkizu dugu. Titularrean, bizitza osoa euskal literatura eta kulturari eskainia. Beheko berrian, BSH-ren txantilioiak lantegiaren itxiera geldiaraztea eskatzen du. Erdiko berrian, Goikoan, Arartekoak arreta euskaraz bermatzeko eskatu dio lakuari. Behekoan, EAJak eta Junsek blokeoari eutsi diote. Goiko berrian, migrantei harrera duina egiteko eskatu dute instituzio eta eragileek. Berriaren titular nagusian, Urre Txindorrako ikasle hoien arabera, ikastolak irakaslearen erasoak ezkutatu ditu. Ikasleen eta ikasle hoien taldeko bozeramaileek adierazi dute salatutako gizonak inpunitatea izan duela neska adingabeei sartzeko. Bilboko ikastolak protokoloaren arabera jokatuko du eta erreparazio prozesua abiatuko du. Argazki nagusian Patri Urkizu dugu. Titularrean euskal kulturaren esploratzailea. 11 arlotan legatu oparoa utzi du Urkizuk. Literaturan, bertsolaritzan, antzerkian eta 78 urterekin zendu da. Beste argazkian Johannesburgoko Unibertsitateko irakaslea den Fritz Gange dugu. Honen hitzetan neokolonialismoari begiratzen badiogu ikus dezakegu iraganeko egiturak biktikoitzen direla. Beheko berrietan, alde batetik, ertzaintzak euskarazko arreta bermatu dezala eskatu du Arartekoak. Beste alde batetik, Garazi Navarro eta Ander Goiatxeren hitzetan, EHKSek eragile politiko gisa izan duen zabalkundea oso nabarmentzekoa da. Jarraian Gasteizko SDA Factory hartzeko dunen konkurtsoan jarri dute.
Amaitzeko ernahiri jarri zizkioten isunak eten edo murriztu dituzte auzitegiek. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian BSH-ko langile batzordea eta Nafarroako gobernua elkarlanean arituko dira Eskirotzko lantegiaren itxiera saihesteko. Nafarroako gobernua hizketakide bila dabil Munitzeko zuzendaritzarekin eta bilera eskatu dio. Eskuineko berrietan, goikoan, Nafarroako gobernuak bere ondoeza azaldu du BSH-ko zuzendaritzaren jarrerarengatik. Hilabeteak eman dituzte Eskirotzko lantokiaren etorkizuna lantzeko bilera bat eskatzen, baina ez dute Alemaniatik erantzunik jaso. Itxerari buelta eman eta lanpostuak babesteko lanean jarriko direla azaldu du Mikel Irujo kontseilariak. Behekoan, hezkuntzako 473 plazako oposizioa deitu dute Nafarroan 2025erako. Bigarren hezkuntzako, hezkuntza eskola ofizialeko eta lanbide heziketako plazak dira. Azterketa nagusia ekainean izatea eta programazio didaktikoa apiriletik aurrera entregatzea aurre ikusi dute. Izena emateko epea zabalik dago urtarrilaren 2 arte. Kaixo, lehen aipatugun bezala orain Uxue Itoiz eta Raul Lopezekin gaude. Kaixo, bikote zer moduz? Kaixo. Ongi. Gaur 4 sindikatuen ordez etortzen zarete, ezta? Ze sindikatu dira hauek? Printzipioz Estelas, Lab, Komisiones eta Elaren izenean gatuz Raul eta biok. Eta gaur hezkuntza publikoa aldarrikatzeko elkarrateratzea egingo duzu, ezta? Bai, gaur arratsaldean, parlamentuan, arratsaldeko 6etan, modu batez emango diogu ikatza, parlamentariei, gure aldarrikapenak bertan ez egoteagatik, gaur aprobatuko diren aurrekontu horietan. Bai, eta kontuan hartu behar dugu gaur onetsiko den lege hori, hau da 2025erako aurrekontuen legea. Beste lege batzuk izen handiagoa dute edo arrabotsa handiagoa sortzen dute, baina aurrekontuak oso importanteak dira. Ze hori da, dirua, eta gainera zenbat diru jartzen den zetokitan, bai? Orduan, hor argi eta garbi ikusten da, eta Uxuek esan duen moduan, guk aldarrikapen batzuk genituen, eta aldarrikapen horiek printzipioz ez dira beteko, gero hitz egingo dugu nola lor dezakegun hori betetzea, baina aurrekontuen legean printzipioz ez dira agertuko, eta hori da, hain zuzen ere, arratsal honetan salatuko duguna. Gero ere, urtarrilaren 30ean manifestazio bat egingo duzu, ezta? Bai, aldarrikapenekin jarraituko dugu, Raulek esan bezala aurrekontu horietan ez dagoelako hezkuntza publikorako partidarik, eta orduan gure borroka hori jarraituko dugu, aurreko ekainean komentatu genuen, atera ginen, esatera hasiko ginela ikasturtean modu ezberdin batean, eta horrela hasi ginen, irailean greba batekin, bigarren greba bat etorri zen, horregia da, esan beharra dagoela, sindikatu guztia ginela, hezkuntza publikoko sindikatu guztia ginela, baina, ikusita parlamentuan gaur sinatuko den akordio horretan ez dagoela aurrekonturik hezkuntza publikorako, borrokan jarraituko dugu. Bai, gu sindikatu horiekin, 7 sindikatuak egion denean, saiatu ginen, azken momentura arte, mai sektorialean, dena, bai batasun sindikalari eusten eta bide batez egoera tenkatzen gobernutik gehiago ateratzen genuen, baina eta hortan ibili gara azken, urriaren 29ko greba izan ondoren. Gero ikusi dugu hori ezinezkoa izan dela, bide batez 4 sindikatu gelditu gara, lehen esan dugun bezala, Estelas, Lab, Komisiones eta Ela, eta orduan dena berrantolatu behar izan dugu hasi gara asanbladak egiten, jarraituko dugu orain oporrak iritsiko dira, eskola oporrak esan nahi dut. Eta urtarrilaren lehen egunetik, klaseak daudun hasten direnean, berriz ere jarraituko dugu horrekin. Baina kontuan hartu behar dugu, sindikatu horiek sinatu duten akordioa oso txarra dela, oso urruti dagoela gure aldarrikapenetatik, haiek ere partekatzen zuten aldarrikapen horietatik, eta orduan denbora bat behar izan dugu horri denari aurre egiteko, moldatzeko, eta gu berriz ere
borroka fase horretan, borroka ez dugu inoiz utzi, baina bai, asanbladetan, kalean, ekintzekin berriz ere segitzeko. Bai, aipatu nahiko nuke, Raulek esan bezala azkenean orain 4 sindikatu gauda, baina aipatu nahiko nuke gehiengoa garela, beraz, sinatutako akordio horren legitimitatea ere, aztertu beharko zela, ze azkenean gutxiengo batekin sinatutako akordio bada, ze gehiengoak ez dugu sinatu. Eta gainera, gobernuak nahiko modu zabarrean, guk esan dugu eta salatu dugu mehatxupean egin zuela, ze alde batetik eskatzen zuen lehenbiziko akordio txar hori sinatzea, gero, orain teorian planteatu behar dute ez dakit hasi diren beste sindikatu horiekin edo denokin, printzipioz denokin hasi beharko lukete, haien beharra hori da, eta legez hala jasoa dago. Baina eskatuko lukete bigarren sinadura bat. Eta bi sinadura horiek ez baldin badira izaten, printzipioz akordio txarretan jasotako gutxi hori ere, lukete abian jarriko. Orduan egoera nahiko kezkagarria da. Eta Uxuek esan duen bezala legitimitatea edo zilegitasunaren aldetik alde batetik gutxiengoan sinatzea gehiengoa kanpoan gelditu denean, eta gero beste aldetik taktika edo estrategia horiekin, nolabait 10 egunen buruan sinatu behar duzue, ez dago astirik negoziazioa luzatzeko ez genuen ulertzen. Ze, printzipioz, hobekuntza horiek heldu den ikasturterako baldin badira, prest egon behar dira martxoan edo martxoan, apirilean. Ze orduan planteatzen dira edo egiten dira plantillak hurrengo ikasturterako. Baina ez zegoen inongo presarik abenduan bertan egiteko, jakinda haien asmoa ez zela aurrekontuetan sartzeko baizik eta gerora kreditua handitzen bidez egitea. Eta hemen dator, Uxuek aipatu duzue, urtarrilaren 30ean greban beste greba egun bat izanen dugula. Oso importantea izanen da hori, ze hori da hain zuzen ere gobernua, eta bide batez parlamentua, baina batez ere gobernua presionatzeko, hain zuzen ere kreditua handitze horien bidez, guri aldarrikapenek isla izan dezaten gero hezkuntza politiketan. Eta kokatzeko horrela pixkat, zeintzuk dira, ze puntutan dago orain hezkuntza publikoa, zeintzuk dira dauden arazoak? Arazoak ez dira konpondu, Orduan gure aldarrikapenak hor jarraitzen dute. Zeintzuk diren gure aldarrikapenak? 2023tik mahai gainean dauden aldarrikapenak, bai? Ratioen jaitsiera, zer esan nahi du horrek, klasean ume gutxiago edukitzea, Horrek ahalbidetzen du askoz ere atentzio hobea ematea ikaslegoari, Etapa guztietan ziren gure aldarrikapenak, eta horretan jarraitzen dugu, etapa guztietan esaten dudanean, lehen hezkuntzan, aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, lanbide heziketan, eta zergatik ez, konserbatorioak, hizkuntza eskolak eta abar, Hori zen gure aldarrikapenetako bat, bigarren aldarrikapena erosmen ahalmena, bai, hezkuntza departamentuak jada 2023an okerrez baldin banago, azkenean 2023an okerrez baldin banago, onartu zuen 1,5% galera genuela, beraz horrek esan nahi du 300 euro edo 400 euro hilabetero, soldata galera handiana, hezkuntza departamentuak esandakoa, eta gero lan gai karga, eta bitan banatzen dugu egunerokotasunean, eta gero bete behar burokrazia handia dagolako, Lain karga hori gero eta proiektu gero eta gehiago, gero eta berrikuntza gehiago, prest gaudela, noski beti ikasteko eta atentzioa ahalik eta hobea emateko, baina horretarako denbora berda, eta orduan horiek dira gure aldarrikapenak, moldaketa asko egin behar dira, ikasleen aniztasuna asko handitu da. Uxuek aipatu duen bezala gero eta proiektu gehiago daude, orduan sistema ere eduka edo kadinet, horiek dira hezkuntza departamentuak ikastetxeen funtzionamendu hori edo gelen funtzionamendu hori eta gainera familiekin harremanetan jartzeko erabiltzen dituen sistemak, etengabe datuekin elikatu behar dira, eta maiz ikastetxean gaudenean hori ez da posible. Guk irakasleok baditugu
astean egiteko 37,5 ordu, bai, gaineko langile publikoak bezala. Zer gertatzen da, gure lana maiz etxean, arratsaldez, gauez, asteburutan izaten dela, oporretan ere bai, orain iritsiko dira oporrak, eta irakasle asko ibiliko dira zuzentzen, unitate berriak prestatzen, oposizioak prestatzen, eta bar, oposizioa igual alde batera utziko dugu, baina dena batera dator, eta hori ere gainkarga da, kontuan hartuta zein den interinitate tasa. Orduan, maiz, azken aldi honetan ikerketa batzuk egin dira, eta aparteko orduen kopurua ikaragarria da hezkuntzan, eta gainera ez da ordaintzen, ez? Sektore gehiagotan gertatzen da hori, baina hezkuntzan bereziki nabarmena da. Bai, pixka bat igual barkatu, egonkortasunari bada gure aldarrikapenetako bat, azkenean eskola bat bestelako lanak bezala behar dute egonkortasun bat, jendea eskola horretan errepikatzea ikasleak ezagutzeko, sistema ezagutzeko, eta benetan konpromesu bat hartzeko, hor proiektu berriak egiteko eta aurrera eramateko. Eta egonkortasun hori ez dago, Raulek esan bezala, oposaketa sistema ere nahiko konplexua dugu hezkuntzan, beste sektore batzuekin alderatuta, eta orokortzen 2 urtero oposaketetarako ikasten egon beharra duzu, eta horrek bai egunerokotasunean lan handia ekartzen du, ze baduzu zure lana eta gero ikasi beharra sistema konplexu batean, eta gero pertsonalki, Orduan, aldarrikapen guzti horien artean egonkortasuna ere zegoela esan nahiko nuke. Bai, egonkortasuna bi aldetatik, alde batetik funtzionarioen kopurua handitzeko edo funtzionarioen ehuneko hori handitzeko, eta gero urtero, ikasturtea bukatzen denean eta berria hasten denean, irakasle pilo bat aldatzen dira ikastetxez. Gure ustez hori posible izan behar da, baina maiz gertatzen dena da, irakasle askok aldatu behar izaten duela eta ez duela inogo gogorik aldatzeko. Eta orduan ikastetxe berrira ailegatzean, dena da berria, sistemak, non egiten den, nola joaten nahi zen, eta horrek ere ez egonkortasuna sortzen du alde guztietatik. Eta ze faktore identifikatu dituzue arazo hauek gertatzeko edo? Denboraren poderioz etorri diren arazoak izan dira, ez da egun batetik bestera etorri den zerbait. Lankarga etorri da komentatu ditugun arazo guzti hauen pilaketa batengatik. Eta, ratioen jaitsiera beti dago mahai gainean, ze hori hezkuntza kalitatezko hezkuntza nahi dugun guztiontzat, ulertzen dugu, klasean gutxiago baldin badaude, atentzioa hobea dela, Orduan, noiz ez dago igual momentu zehatz bat, baizik eta denboraren poderioz etorri den metaketa bat, Gertatu dira, nik uste dut, igual azken urteotan gehiago nabaritu da LOMLOE-ren aplikazioaren gatik, hor jasotzen dira beste faktore batzuk, klaseak emateko beste modu batez, orduan horrek ekarri du, adibidez, klaseak prestatzeko garaian denbora gehiago ematea, eta baita ere horre da gelan bertan dagoen aniztasuna, aniztasun horri aurre egiteko. Orduan zuk baldin baduzu, imaginatu gelan dituzu, adibidez, dislexia dutenak edo TDAH, edo sarrera berantiarra beste herrialde batetik etorri direlako, eta hizkuntza adibidez euskarazko kasuan, badakigu estatutik kanpo etortzen diren ikasle gehienak bideratzen direla G ereduetara, baina D ereduetara ere joaten dira apoio handirik ez da izaten, gainzama hori izaten da baita ere orientatzaileentzat, pedagogia terapeutikoko irakasleentzat eta bar. Orduan, klaro, maiz irakasle horrek, tutore horrek edo espezialitate bateko irakasle batek, adibidez Lanbide Heziketan edo bigarren hezkuntzan, presio horiek guztiak ditu, edo adibidez Lanbide Heziketan modulo berri batekin hasi behar duela, edo programazioak aldatzen direla, edukiak eta bar. Orduan,
hori dena gainean etortzen da, eta gainera esaten duguna, zuk lantegi jakin batean egiten baldin baduzu lan, zu hasten zara eta bukatzen duzu. Egia da edo enpresa batzuetan langile horiek ere lana eramaten dutela etxera, baina hezkuntzan ikaragarria da. Eta orduan nola ordutegi horiek administrazioarentzat diren txikle bat bezala luzatzen dira, eta horrek azkenean ondorio handiak izaten ditu, adibidez osasunean, irakasle batzuk zailtasunak dituzte, irakasle batzuk edo askok zailtasunak dituzte gero aurrera jarraitzeko. Eta horrekin lotuta, iaz izan genuen hezkuntza departamentutik bertatik desakreditazio kanpaina bat, esanez, baja asko izaten zirela, baina orain agertu da adibidez berriki kontuen ganberako azken txostena eta irakasleak ez dira inondik inora baja gehien hartzen dituzten langileak, beste batzuk daude aurretik ez. Orduan, oso itxusia izan zen hezkuntza departamentutik bertatik horrelako zerbait aditzea eta gainera medio batzuetara filtratzea hori eta bar. Orduan hori da, galdetu duzu zein den egoera eta nola datorren ikusten dugu, teorian administrazio horrek gu babestu beharko gintuzkela eta babesa izan beharrean maiz aurkitzen duguna da erasoa. Aldaketa asko egon dira, baina zuen lan sisteman edo ez da hainbeste nabari ez? Hori da. Berdin jarraitzen duzu. Bai, sistematizatuta dagoen zerbait berrikuntza daudenean eraldatu behar da, ez? Eta modu batean ez da eraldatu, baina eraldaketa hori emateko inbertsioa egin beharra dago hezkuntza publikoan ere, ez? Eta hori da aldarrikapenetako bat, bai. Eta nola eragiten die egoera hau ikaslei? Bueno, oso nabarmena da, claro, ikasleek, oso txikiak direnean, igual ez dira inkonsiente, ez dakit nola esan, baina gero ja DBH-en eta ertainetan adibidez ikusten dute. Zer dakinik, baldin badaude adibidez DBH-en 30 eta 30 eta 3 gehiago, 33 ere izan daitezke. Eta adibidez hor adaptazio asko egin behar baldin badira, ez? Ikasle ezberdinak dituzulako, batzuk arazoak baldin badituzte, edo nola egin egiazko segimendua horregatik eskatzen genuen gutxienez 5 ikasle gutxiago izatea, igual beharko litzateke gehiago. Adibidez aurre eta lehen hezkuntzan lortu da akordio, batzuk sinatu duten akordio horretan, 25-tik 23-ra, guk 20 eskatzen genuen, eta baldintza batzuetan igual 20 ere gehiegi izan daiteke. Orduan, karo, hori da adibide bat jartzeagatik osasun sistema hartuko dugu, ez? Oheburuko mediku batek, ez dakit 50 paziente ikusi behar baldin baditu egunean, igual oso ona izanen da eta saiatuko da ahalik eta ongien egiten, baina egia da denbora gutxi eman baldin badezake paziente bakoitzarekin kalitatea ez da oso ona izanen, gauza bera gertatzen da hezkuntzan. Ikasle asko baldin badituzu eta adibidez batzuk kapazitatea handikoak dira. Orduan, baina, karo, zu iristen zara, naiz eta ordu beteko edo 50 minutuko saio bat eman behar duzu. Eta hori prestatzeko ibili zara, material hauek biltzen, bestea, moldaketa hau eginen dut, ez dakiz ere, eta igual 2 ordu eman dituzu horretan, ulertzen. Karo, batzutan bakarrik ikusten da irakaskuntza zuzeneko saio horiek. Baina atzetik badago prestakuntza eta gero ondoan sistema datuekin elikatu behar da, zuzendu behar da, familiekin egon behar da, beste lankidekin egon behar da koordinatzeko, orduan lanak irakaskuntzan nahiko konplexuak eta gainera denbora asko dira eta denbora asko eskatzen dute. Eta, negoziazioa hezkuntza departamentuarekin nolakoa izan da? Negoziazioa hitza erabiltzea ere ez dakit zuzena izango zenez. Hizketaldiak izan ditugu, proposamenak luzatu dituzte, proposamen horiei gu kontraproposamenak ere egin dizkiegu, baina Raulek esan bezala lehen lortu diren gauzak oso murritzak dira eta oso txikiak, ez? Aldarrikapenetan lehen hitz egiten genuela eta gehien bat hitz egin dugu ratioen inguruan, ez? Nola eman atentzioa ikasle kopuru gutxiagorekin,
ratio horretan lehen hezkuntzan eta aurre hezkuntzan badago zerbait, Raulek esan bezala, baina bigarren hezkuntzarako ez dago ezer, ez? Eta 33 edukiko ditugu klasean, ditugun zailtasun guztiekin, lanbide heziketan berdin, kontserbatorioetan berdin, esan nahi dut, bai, zerbait igual eman da, baina benetan hezkuntza kalitatea bermatzeko inbertsioa egin behar da, bai? Eta besteetan, beste aldarrikapenetan, esan genezake ez dagoela ezer, ez? Orduan, negoziaketa, bueno, bai egon dira hizketaldiak, egon dira proposamen ezberdinak, baina guk uste genuen hori oraindik ere Raulek lehen azaldu duen bezala, ez dago ezer aurrekontu hauetan, beraz, hau dena hurrengo ikasturterako izango da, beraz, denbora bazegoen negoziaketa horretan jarraitzeko, bai? Ze aurrekontu hauetan ez baldin badago ezer, hurrengo aurrekontuetarako, edo Raulek esan bezala, kreditu ezberdinekin egin beharko dute, ez? Oporretara joaten zaren bezala, ez dut diruriko, kreditu bat hartuko dut, horrelako zerbait egin du parlamentuak edo kasu honetan gobernuan eta gobernua sostengatzen duten partidu politikoak, ez? Ez dugu dirurik jarriko, eta gero ikusiko dugu ze kreditu hartuko ditugun. Orduan, klaro, horrelako egoera batekin eta gero mailan sortu ziren mehatxuekin eta, uste genuen ez zela sinatzeko akordio bat, ez? Eta gainera, eta sinatzeko ez dakit akordioa deitu ere, ez? Aurrea akordio ez dakit oso ongi hitza eman, ze baldintzatuta dago ondoren etorriko den beste negoziaketa batetara, Raulek lehen azaldu bezala. Orduan, negoziaketa oso arraroa, ez? Bai, oso ohituta daude, adibidez, mahai sektorialetan, edozein gauzarekin etortzen dira, adibidez, foru agindu berri bat, orduan, sindikatuok esan gure iritzia plazaratzen dugu eta esaten dugu gainera gehiengo batek esaten du horrela izan beharko litzatekeela, esate baterako, ez? Begira, zuzendarien deialdi berri bat etorriko da, eta hor, adibidez, ELAK eta LABek eta denok eskatu dugu, adibidez, D-ereduko, D-eredua baldin badago ikastetxe horretan, zuzendaritzan gutxienez, pertsona bat izatea, zuzendaritzako bat euskalduna, ez da gehiegi eskatzea, ez? Munduko gauzarik normalena. Ez dute onartzen, eta hori urtez urte. Eta gero, igual, baten batek agian, ez dakit, imaginatu elegite bat aurkezten duela, ez? Baina hori hizkuntza hori bakarrik ulertzen dute konfrontazioarena, bai? Eta horregatik importantea da baita ere mobilizazioa, ze aurreko lortu diren gauza txiki horiek denak lortu dira mobilizazioari esker. Ze bestenaz, haiena da sasi negoziazio batzuetan sartzea, lantalde batzuk sortzen dituzte, baina gero hori ez da bat ere eraginkorra. Gero azkenean da nolabait haiek nahi dutena egiten dute, eta gero jazten dute negoziazioaz eta prozedura demokratiko batez, estali egiten dute asuntoa, ez? Hori gertatu zaigu gauza askotan, azken bi legegintzaldi hauetan, ez? Gainera ja, bromatan eta esaten genuen postitetako negoziazioa, koloretako postit horiekin, bakoitzak bere iritzia, hori ongi dago, adibidez gelan egiteko, edo zenbait tokitan jende guztiaren iritzia jasotzeko eta parte hartze demokratiko bat lortzeko, baina ez da bat ere serioa gero negoziazio politikoa edo sindikala egiten denean. Eta sindikatu batzuk sinatu egin dute, hori ez? Bai, printzipioz, hasiera batean, 7 hezkuntza publikoko sindikatu guztia ginen, bai? Baina, prozesu honetan, negoziaketa honetan, ez? Hor 3 sindikatuk sinatu dute. Pixka bat, Raulek esandakoari lotuta, ez? Demokrazi horretan lotu egiten dute, baina errealitatean sinatu dutena minoria batekin sinatu dute, gutxiengo batekin sinatu dute, ez? Gehiengoa bestaldean gaude. Gehiengoak oraindik ere pentsatzen dugu burrukatu daiteke negoziaketa hori oraindik ere zerbait gehiago lortu genezakela, ez? Eta, hala uste dugu oraindik ere. Orduan, 3 sindikatu horiek sinatu dute, esan bezala lehen,
aurre akordio hau, ez? Baina negoziaketa jarraitzen du. Ze aurre akordio hau guk badugu hezkuntza publikoko paktua, bai? Eta hor, bueno, gure funtzionamendurako hainbat gauza ditugu, Eta bueno, horrenpean dago negoziaketa hori. Hau da, akordio hori dago beste hori aldatzeko baldintzarekin. Orduan, guk ere ikusten genuen ezin dugula negoziatu, ez badakigu zer aldatu beharko den hemen. Bai, ezin dugu ezer sinatu, ez badakigu zer aldatuko den paktu horretan, eta paktu hori da gure funtzionamendurako oinarrizko arauak biltzen dituena, ez? Orduan, gehien bat, 3 sindikatu horiek sinatu dute, baina guk lau ez dugu sinatu. Eta gehiengoa gara, eta lehen esan dugun bezala, eta horregatik da importante jarraitzea. Ze gainera, ja lotuko dugu, adibidez, gaur arratsaldean dugun ikatz emate hori, gainera sorpresa batekin etorriko da. Hauek sinatu dute, eta esan dezakegu, negoziazioaz edo demokraziaz jantzi dute, hori da zelofan edo paper polit bat jartzea gainetik, baina barrenean dagoena ez da opari bat, da zerbait toksikoa. Baina horrela aurkezten dute eta horrela saldu nahi dute iritzi publikoan. Eta horregatik importantea da, hain zuzen ere, zelofan hori desenmaskaratzen moduko bat egitea eta borrokan jarraitzea hain zuzen ere gobernu hori presionatzeko. Esan dugu, gauza txiki horiek lortu zirela greben bidez, mobilizazioaren bitartez, eta uste dugu, azken finean, PSN dago, bera ere gutxiengoan gobernuan, bera ez da gobernu osoa, PSNek ez du gehiengo absolutua, beste alderdien botuak ezinbestekoak dira aurrera jarraitzeko, eta nik uste dut, horregatik eginen dugu hain zuzen ere, bueltatzen ari gara beti toki berberara, ez? Baina parlamentura hain zuzen ere, PSN-eri, Jimenori esateko bere ardura dela, baina baita ere besteena aurrekontuak aurrera aterako direlako eta diru nahikorik ez dagoelako, hain zuzen ere, irakasleok eskatzen duguna betetzeko. Eta ez da bakarrik irakasleon lan baldintzako betzeko, irakasleon lan baldintzako betzen baldin badira, lehen esan dugun bezala, irakaskuntza publikoaren kalitatea hobetuko da. Beste naz ezinezkoa izanen da. Eta nola ikusten duzu arazo honen etorkizuna? Bueno, luzea, baina ez dugu etxiko, noski, bai, eta esan bezala, konplexua da ere azaltzeko, ez? Baina hori, aurre hitzarmen hori baldintzatuta dagoela orain negoziatuko den, edo irekiko den prozesu negoziatzaile horretara izango dela hezkuntza pakto hori sinatzeko edo negoziatzeko, ez dakigula oso ongi zer gertatuko den, guk borrokan jarraituko dugu horregatik, ez? Ulertzen dugu hor dauden minimoak oinarriak direla, horiek ezin direla mugitu eta negoziaketa hori izan behar duela hori oinarri hartuta hobetzeko, ez? Baina, bai izan ditugun hezkuntza departamentuarekin eta kontseilari Jimenorekin izan ditugun bilerak aurre ikusten digute izango dela kontrakoa, izango dela berrikuntza horiek izango dira gure eskubideak kentzeko, ez? Eta hori bai ez dugula utziko inolaz ere. Orduan, zer etorriko den etorkizunean, nik argi ikusten dut borroka etorriko dela, baina negoziaketa horretan, nire sentsazioa da ez jakintasunera goazela zertara, bai? Bai, adibidez, badakigu, adibidez, hauek negoziazio berrian sartu dituzte bi elementu, ez? Eta adibidez, lortu genuen, bai itunean eta baita ere mobilizazioa esker, ze Jimenok ez zuen hori ezarri nahi, adibidez, 55 urtetik aurrerako ordutegi murrizketak irakaskuntza zuzenean, irakaskuntza zuzeneko saio batzuk kentzeko eta beste lan batzuk egiteko ikastetxean bertan, bai? Eta hori hor daukate eta kendu nahi dute, gero sortu dute beste kontu bat, eta da ikasle errepikatzaileen kopurua
kopuru horrek ez kontatzea gero ratioak kalkulatzen direnean, guretzat hori ere murrizketa bat da, bai? Eta gainera da, nolabait irakasleak mehatxatzea edo, osea, gaizue, guk ez, erabaki hori hartzen denean ikasle batek errepikatu behar duela, oso erabaki pentsatua, hausnartua, kalmarekin hartzen den da, eta da, printzipioz, ikaslearen onerako. Zer gertatzen da ez baldin badugu hori nahi, baliabide gehiago jarri beharko dugu, nolabait ikasle hori kursos pasatzeko, ez? Baina baldintza guztiekin. Bai? Baina horiek ez, horiek nolabait ekuaziotik atera behar dira. Eta gero badakigu beste kontu bat, eta da, behin eta berriz aipatu dutelako. Eta beste autonomia erkidego batzuetan mugimenduak ikusi ditugulako alde horretatik, eta da, ordezkapenak egiten dituzten irakasle horiek uda ez kobratzea. Baita ere, sententzien bidez, mobilizazioaren bidez, eta itunari esker lortu genuen irakasle horiek, langile horiek uda kobratzea. Ze batzutan ikaragarria zen, urte osoan barrena lan egin, irailetik ekaina arte, eta gero udan, langabezira joan behar zuten. Eta hori lortu genuen injustizia horrekin bukatzea, ez? Eta orain nik uste dut dirua, beti da dirua, ez? Ez dute inbertitu nahi, haiek ere akordio programatikoan badute idatzia eta sinatua, bigarren aldia da, edo kontseilari honekin bigarren aldia da, hezkuntzan, barne produktu gordinaren 105% inbertitu behar dela hezkuntzan. Ba, ez gara iritsi. Eta ez dakit martxa honetan, inoiz iritsiko garen. Kontuan hartuta, Danimarkan dela 107%, Norvegian, ez, batzutan, aipatzen dira Eskandinaviako herrialde horiek eta beste batzuk, baina gero ikusten dugu, Nafarroan, ez, beti oso aurreratua, agertzen dira esateko adierazleak oso onak direla, baina gero ikusten dugu adibidez inbertsioan ez garela iristen, ez? Bai, pixka bat horrekin lotuta, ez? Aurre ikusten ditugu, hor itun horretan ja aldez aurretik dauden gure eskubide batzuk, igual urratuko direla. Baina aurre ikusten dugu, benetan ez dakigu zer negoziatu nahiko duten, ez? Baina gure sentsazioa bada, hori mahai gainean jarri dutenez, urratuko dituztela dauden eskubide horiek, ez? Nola ikusten dugun gero aldia, iluna, bai? Bueno, iluna ikusten dugu, langileok indarra dugula, langileok batez ere mobilizazioaren bitartez presio handia egin dezakegula, eta iluntasun hori argituko da, baina beti ere mugitzen baldin bagara. Marmarrean gelitzen baldin bagara, edo irakasle gelan, edo gure lankideekin zeinen gaizki gauden ezin da, eta nik uste dute erakutsi dugula, ez, indartsua garela, adibidez ikasturte honetan berean egin diren bi grebetan erakustaldi potenteak egin ditugula eta aurrera jarrai dezakegula. Zer gertatzen da, hori ikusi genuen, adibidez, nolabait aurre akordioa edo akordioa sinatu zenean indar politikoen artean, Jimeno etorri zela akordio horrekin eta 7 aldiz edo errepikatu zuen hori, lortua zegoela eta ikusi genuen beherago zegoela Jimeno eta gorago etorri zen. Baina, igual mobilizazioaren bidez, Jimeno beherago ikusten dugun eta prest bai bera eta bai gobernu osoa gure aldarrikapenak onartzeko. Iluna esaten dudanean hori ez nuen esan nahi, ez? Ikusi da, irakasleok kriston indarra izan dugu eta horregatik bi greba hauek, ez? Oso ongi atera dira, bigarrena asko zobe, inkluso kontseilariak momentu zehatz batean atera behar izan zuen zuzentzeko bere datuak ere. Esan zuen 125 ginela eta errealitatean gero atera behar izan zuen esatera ez kontuak ez zituela ongi egina eta 130 gelditua ginela, ez? Orduan, horrere ikusten da, irakasle horren indarra eta elkartzen baldin bagara eta benetan kaletara ateratzen baldin bagara gauzak aldatu daitezkela, hori erabat. Iluntasuna, normala da, zuk ikusten duzu beste batzuk sinatzen dutela eta gainera esan omen zuten
Bueno, eske ikusten dugu ja gehiago ezin dela, gainera jakinda sindikatu horiek edo batzuk batez ere aldarrikatu nahi zutela, guk oso garbi genuen, hemen gauden sindikatuok, nahi genuela aurreratu fronte guztietan. Baina batzuk esan ziguten, bueno, erosalmena batez ere zela importantea haientzat, eta erosalmenean zero patatero lortu da. Orduan, importantea da, eta gainera kontuan hartu behar dugu ze, manipulazio batzuk ere izaten dira. Ze adibidez, mahai orokorrean lanbide karrerari buruz, karrera profesionalari buruz hitz egiten ari da, eta ikusiko dugu hortik zer datorren, baina gu eskatzen ari gara galdutako hori berreskuratzea. Gauzaz berdinak dira, hau da, murrizketen bidez kendutako diru hori guztia, Uxuek esan duen bezala, igual 300 euro izan daizkela hilabetean, hori berreskuratzea eta beste kontu bat da lanbide karrera eta hortik etor daitekeena. Osea, bi kontzeptu dira. Baina nahita hezkuntza departamentuak batzutan nahasi egiten ditu. Bueno, gaur borroka eguna daukagu, ezta? Eta horrela gogoratzea erren noiz izango da deialdia, ze ordutan? Gaur parlamentuan elkarri ikusiko dugu 6-tan, Raulek lehen esan bezala ikatxan emango diogu baina sorpresatxo batekin, ez? Orduan irakasle guztiak, irakasleak edo hezkuntza komunitatea, ze azkenean azaldu dugun bezala, irakasleun borroka da, baina hezkuntza komunitatea osoari eragiten dio zerbait, ez? Orduan hezkuntza komunitatea eta bereziki irakasleak gonbidatzen ditugu gaur, parlamentuan 6-tan egotea eta ikatza ematea eta sorpresatxo hori ere ikusteko. Bueno, bikote baia bukatzeko zakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen. Eskerrak eman zuei aukerarengatik eta hurrengoan elkartzen garenean berri onak ekartzen dizkizugu. Bueno, eskerrak zuei gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta egora hain ongi azaltzeagatik. Ez da zer. Eta Uxuek esan duen moduan, berriz ere egonen gara. Borroka hau luzea da, baina nik uste dut positiboa izan behar dela. Eta berriz ere gogoratzeagatik, borrokak eta mobilizazioak beti fruituak ekartzen ditu. Aber zer moduz joaten den gaurko elkarretaratzea. Hori da, venga, mila esker. Bueno, ondo segi, agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, goizean fronte hotz bat iritsiko da eta eguraldia erabat aldatuko da. Hego-mendebaldeko haize biziarekin emango diogu hasiera egunari, baina goiz erdirako fronte bat iritsiko da eta haizeak ipar-mendebaldera egingo du bolada gogorrekin, batez ere kostaldean. Hortik aurrera, zerua estali eta euritara joko du. Euria iparraldetik hegoaldera zabalduko da eta giroa hozten joango da. Eguneko temperatura minimoak gauean neurtuko dira eta elurkota 1000-1200 metro artean egon daiteke. Ostiralean giroa hotza izango da eta tarteka euria egingo du. Temperatura maksimoak nekez iritsiko dira 8-13 graduetara eta ipar-mendebaldeko haizea are gehiago mikatzuko du giroa. Lainotuta egongo da batez ere ipar partean eta goizean prezipitazioak hegoaldera ere irits litezke. Arratsaldean ordea Nafarroa hegoaldean eta ekialdean hodeitza zertxobait sarituko da. Elurkota 1000-1200 metro inguruan kokatuko da eta arratsaldean zertxobait igoko da. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain bego zestauekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, Sakanako komunitateko zerbitzuako langilea zara, ezta? Bai. Eta Sakanako kulturen arteko elkartasun zikloa aurkeztera zatoz. Bai. Eta, zertan datza ziklo hau? Bai, ni Sakanako komunitatearen anitzartean kulturartekotasun zerbitzutik nator. Eta orduan, badarrantzkigu ja, 18 urte, Sakanan dagoen kulturen arteko hartu emana lantzen, ez? Kultur anistasun hori kudeatzen,
Eta, bueno, gure lan egiteko modu garrantzitsuetako bat da, sakandarrak beraiek egiten dituztela proposamenak, ezta? Kulturaztekotasun hori lantzeko garaien, ekimen anitzak planteatu zerbituri. Orduan, pasatu zaiguna, klaro, urteak joan bezala, pasatu zaiguna da, gero eta proposamen gehiago jasotzen ditugula, eta orduan, pentsatu ginen, akaso egoki zela, ongi zegoela, proposamen horiei erantzun bat eman ahal izateko, ziklo moduko bat antolatzea. Kulturen hasteko zikloa izan duzen, lehendabiziko aldiz pasaden urten, 2023. Eta urten, pasaden urten oso emaitza honak eman zituen, eta urten eman diogu beste buelta txiki bat, beti ere proposamen horiei jarraiki, jendek egiten ditun proposamen horiei. Eta aurten egin izan duena da, burutu duguna da, kulturen hasteko elkartasun zikloa. Horrek esan nahi du, ziklo horrek izan duela elkartasun ezaugarri garrantzitsu bat, eta garatu dela kulturen hasteko harreman hori landuz, kulturan hitzeteko pertsonan lanari esker. Orduan jaiotzen da herritarren proposamenen ezagit behar hori asetzeko, ez? Bai, askotan hori da, askotan esaten digoleko, jo bego, musika lantzen baldin badugu, edo jakiekin zerbait egiten badugu, edo hizkuntzekin zerbait egiten badugu, orduan, hainbeste proposamentzegoan egun bakar baten ezin zela. Antolatu litzeke, baino, helburuak ez litzateke hain ongi landuko, ez litzateke nahasmena ekar lezake, egun soil baten, egun bakar baten, hainbat gai lantzeak. Orduan, egin duguna da, hilabetean behin, 3 hilabetez, apiriletik gainera, hilabetean behin gai bat jorratu. Segun ze proposamen dagoen, helburuak aldatzen dira, ez? Hori da. Orduan, egin izan duguna da, aurten, apirilean bigarren eskuko elkartasun azoka, eta hortik ateratzen etekin ekonomikoa bideratu da Senegaleko haurreskola bat laguntzea. Iruñarriko elkarte baten bidez, JRF elkartearen bidez. Beste egun baten josgintzarekin egintzen lanketa bat, kulturen arteko josgintza, kulturen arteko elkartasuna ehuntzen deitu geniona, eta horrek ekarri zuen, kulturan hitzetako emakumeak elkartzea, josgintzaren inguruan, amankomuna duten zaletasun baten inguruan, elkarrezagutzea ekarri du, belaunaldi anitzeteko emakumeak, kultura anitzeteko emakumeak, amak izan edo ez, amonak izan edo ez, bai? Eta, karo, hori antolatzen zuela, bai, nahi zuela zerbait solidario egin, baino, txikiri bideratuta, ez? Aurrei bideratuta. Hortaz, pentsatu ginen, karo, elkartu ziren emakume horiek eta batzuk hasi ziren baserritarren jantziak josten, konpontzen. Orduan, hori ikusita, pentsatu ginen nola batzutan, pasatzen den ikastetxe batzutan, ez? Jende ikasle guzik ezin dutela baserritarre jantzi hori jarri, ez? Kaso ongi legokela elkartu den emakume talde honek hainbat baserritar jantzi josi eta ikastetxean uztea. Eta zer nolako harrera daukate elkartasun hauek? Ederra. Oso ona. Oso ona. Karo, emaitza oso da, baina guretzat garrantzia ere badauka emaitza lortu arteko prozesu guzti horrek, ez? Nola ze postasunekin elkartzen diren, adibidez, elkartasun azokarako astero emakume talde bat, emakumea delako gehingoa, emakume talde bat gauza jasotzen sailkatzen, gero salmentan, gero, edo gauza bera josten batek besteari erakutsi bere lurraldetan ze josten den nola, eta gero
Bueno, pues, atzo bertan eramango zituen, entregatuko zituen ikastetxean, hau izan da Iruztunen, Iruztungo ikastetxera, entregatuko zituen dozena bat jantzi, neskantoantzat eta motilentzat, eta hori ikustea, eta zuzendaria, ikastetxeko zuzendariak hartzea, baloratzea, hien lana, eta jakitea, keinu hori medio, desberdintasun batzuk deseginen diela, ze azkenen batek ez baldin bado jantzi eramaten, ez? Arrazoi desberdinengatik, hor desberdintasun bat markatzen da, ez? Orduan hori saihesteko bide bat izan du da, eta hor geldituko die jantzi horiek, ez? Eta, baino, oberena da, ze tamaineko poza, ez? Izan duen urte guzin, lanketa hortan, eta ja emaitza hori ikustea, ez? Eta ze prestotasuna adierazten duen horrekin edo beste hainbat gauzekin aurrera jarraitzeko. Eta bertan parte hartzen duen jendea, normalean sakanakoa da, baina ezakit irekiak zaudete adibidez Iruniko jendea hartzeko? Ez zaigu planteamentu hori egin, baina bueno, iritsiko balitz, ikusiko ginuke, bai, helburukin, zerbitzutik ditugun helburukin batein ginez gero, gu prest, bai, aterik ez dugu itxiko. Eta zein da mankomunitatearen papera, nola da zuen lana hau prestatzeko? Bai, hor, papera nagusiena da zubi lana egitea. Behin guk proposamen bat jasotzen dugula, proposamen hori egin digun pertsona edo talderi, bueltan planteatzen diogu, ados, zuen proposamena demagun munduko arrozak. Hori dela, kulturaztekotasun ziklo horren bukaerako azken ekimena. Ekimen hori zerbitzuko helburuekin bat egiten du, aurrekontutxo bat badaukegu. Orduan orain hasiko elkarlanen, baina ez gara hasiko zerbitzuko langileek, bi langile gaude oraintxe, ekimena prestatzen. Sortuko dugu talde anitz bat, ekimen hau interesekoa duena edo gustoko duena, eta prozesu guzin, prestaketa guzin parte hartzeko prest dagoena. Orduan hor, zubilan hori egiten dugu, eta orduan taldearekin batera hasten gara lanen, baina ez da gure gain erosten lanketa, ekimen horren lanketa guztie parte bat bai, baina guztia ez. Eta orduan hor, horrek ikartzen du, aurrera itzit, estereotipo eta zurrumurru eta kontu horiekin pixka bat hausten joatea. Eta elkar ezagutzea, eta nola batxe, elkar bizitza pixko bat hobea gotzea. Zubi lana, gehien bat. Osea, zuen lana da elkar lan talde bat osatzea, ez da, edo komisio bat modukoa, eta haiek ja dena prestatzen dute, eta dirua nondik ateratzen dute hori guztia prestatu alitzateko edo? Bai, anitzartean zerbitzuk, badauka batzorde bat, anitzartean batzordea. Orduan, urtero, oraintxe, azaro abendu hortxe, garai hortan, prestatzen da urrungo urterako plangintza bat bere aurrekontu zirriborro batekin, batzorde horrek behin onartuta, aurkezten dio mankomunitateako batzar orokorrari. Eta onartuta baldin badago, hortik etortzen da. Bai, finantzak eta egia dena da, azkeneko urtetan, eta zorionez, jasotzen ari garela baita ere, Nafar Gobernuko migrazio politiketako sailetik diru laguntza bat, gai hauekin ere aurrera lan egiteko, orduan hor badaukegu beste gehigarri bat. Eta bihar, abenduaren 20an, Salam Gaza elkartearen aurkezpena duzu, ez da? Eta zer da hau, zer da elkarte hau? Bai. Hori ez da mankomunitatetik ateratzen, baina nola beste proposamen bat herri desberdinetan, klaro, sakana oso zabala da, 30 herri ditu hau, ez da? Eta elkartasun azoka hori bai garatzen dela herrian hitzetan, eta pasaden abenduaren 15 burutu zen Olaztiko herrin, eta hortik ateratzen dirue bideratu zaio Salam Gaza elkarteari. Sortu berri den Salam Gaza elkarteari, Salam Gaza Nafarroa. Nafarrotik atera sortu edalako. Eta horren berri emateko, abenduaren 20an izango da prentsaurreko bat. Iruinen, Nafar gizarteari aurkezteko
zer den elkarte hori. Oraintxe sortu berri den elkarte bat. Bai. Eta zein da honen funtzionamendua, elkarte honen funtzionamendua? Bai, sortu berri da, bai, junta bat, eta bere hasieratik, genozidionen hasieratik lanen aritu dien pertsona batzuk ezin ginuen geldirik egon, edo gauza gehiago egiteko premia nabaritzen zen, eta bazen, eta erabaki zen hori lan egiteko modu hori edo nahi hori edo nolabait egituratzea, hortik elkarte sortzearen idea, asmoa, eta betekizuna eta lortu da. Eta asmoa da, eta nahi dena da, Palestinara Gazara bereziki laguntza humanitarioa bideratzea. Hortarako, prentsaurrekoan zehazkiago emango da informazioa, baina jendek izango da aukera nahi duen modun parte hartzeko, bai bazkide eginez, edo voluntario modun, edo diru borondatez, edo diru emanez, edo modu desberdinetan. Bai, eta da elkarte bat, epe luzerako sortu edena, eta, orain, Palestina Gazan indarra jarriko duen bezala, ez da baztertzen, behar izan ezkero, beste lurralde batzuetara zabaltzea bere egitekoa. Eta egitekoa banatzen da bitan, hemen egiten dena, eta gero han Gazan egiten dena. Eta, zein da pixkat egitekoa bi lekuetan. Bai, hemen, ara laguntza humanitario hori bideratu izateko hemen ezinbestekoa da sensibilizazio lan hori egitea hango egoera zein den onera ekartzea, egiten ditugun, elkartek eginen ditun gauzen berri hemen ematea, jakinaraztea ematen dena benetan iristen dela garanti hori badaukagu. Elkarteko presidenta bera Gazatiarra da, Nafarroko gobernuko Nafarroa koloretan lehendabiziko saria jaso berri duena, Ola Arafat izeneko emakume Gazatiarra, eta orduan berme hori emateko modun dago elkartea, eta laguntza humanitarioaz ari garenen, horrek esan edo, lanen ari garelako, ara hainbat proiektu aurrera eramatiko. Eta zer da Irribarrak proiektua? Bakit honen baitan dagoen edo beste proiektu bat aparte? Bai, eske oantxe badaude lauzpaboste proiektu martxan, bat da ogia egiteko labeak sortzea, hiek bertan egiteko, edan daiteken ura banatzea, bertan, medikazio batzuk ere banatzea, sendagai batzuk, jantoki sozialak sortzea, eta sortzea baino gehiago laguntzea, diru laguntzea, eta Irrifarrak proiektua da neskamutileri han dauden egoera tamalgarri desastroso, ez tekize adjektibo erabili ez da, dauden neskamutileri nola bat rato batzutan bada ere pixko bat beste egoera emozio momentu batzuk eskaintzea, eta horri ongo litezke edo antzerki saioak, edo jolasak, edo Irrifarra aterako dioan ekimen txikian hitz batzuk. Helburu zaila ez? Bai. Dauden egoeran. Bai, zaila, baino badago jendea bertako jendekin egiten delako lana, horretarako prest dagoela. Eta aipatu duzu aurkezpena bihar Iruñan izango dela, baina non zehazki, zer dutan? Bai, geltokin izango da, goizeko 11:30, bai. Abenduaren 20an, ostirala, bai. Eta nahi duna hurbil litike, ara. Eta zenbat iraungo du gutxi gora bera? Ordu erditxo baten bueltan gutxi gora bera, bai. Eta zer da honetaz espero duzuena? Nahi ginuke, jendeak ez aztea, han gertatzen ari denaz. Oso gorra da, bortitze. Azken urteo da
ikusgarri nahi izan du dena eta gogortasunen gora dina, baina hau azkeneko 70 urtetan, ez, gehiotan hasiren kontu bada, naiz eta bain, pues hoxe puri-purin daukegun, ez, eta gero eta modu bortitzegoan esan jantzake, eta hori jendek nafar gizartek jarraitzea solidarioa izaten, ez, izaten dakien bezala. Eta orduan, nahi duen modun, bakoitzak aldun modun, parte hardezan, animatu nahi dugu parte hartzea. Aukera bat baino gehiago izanen do, parte hartu nahi duenak, eta atek irekita izango ditula. Eta bai, holak presidenta berak, elkarteko presidenta berak esaten duen modun, egiten den guztia ez da nahikoa, baina dena da beharrezkoa. Orduan, animatu jendea, hori espero ginuke. Bueno, ea jendea animatzen den, hemendik gonbidapena luzatzen dugu. Eta zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Zuei aukerangatik zuei, eskerrik asko. Onda segi, agur bego. Bai, berdin, eskerrik asko. Gaurkoz hau izan da dena, bihar ostirala itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, arratsalde ona pasa, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.